bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Ere neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Alderdia sortu ditek hauek orain. Non, Jose Miel, hemen garela komunistak, hemen garela komunistak! Komunistak? Bai, gizona, klase guztiek berdintzera gatozenak. Gizarte jator baten alde. Zuek ez duzue komunistak ematen? Ez? Zergatik ez? Zuek bete alduzue, ordizi guztiak artelez? Bai, guk bete dugu afitxez ordizi guztia. Eta Goierri osoa? Nik ez diapa sekula ikusi, komunista bat hainbeste lan egiten. Gure lan alokatuaz gainbalioa lortzen du patroiak. Guk lanean egindakoaren truke balioa beretzat gordetzen duelako. Beraz, langileok, ez diogu zertan ezer oparitu ugazabari. Lapurreta egiten diguta. Zutik lurrean zapalduta zauden langile tristea! Munduko proletariok batu gaitezen! Orain komunistek nagusitu nahi ditek? Ordizi guztien papelatu ditek behitzat. Hoiekin, etzeok atarramentu honik. Etzakiat pa, Frankorekin baino kerrago ezgintuzkek biziko komunistekin. Nik ezagutu nizkian komunista batzuk, harriaran fundizioan ibili nintzenean. Bai, han bazituan tartean komunista gogor batzuk. Gogorrak! Bai, hoixe, egun osoan komunean sartuta egoten zituan alperraiek. Bai zea. Paper zar bat galtzarbean hartu, ta hura irakurtzen egoten zituan komunean. Boikota egiten produkzioari, ez ote ziren anarkistak. Anarkistak, bai zea, egun guztien komunean egoten direnak ditu komunistak. Izugarriak esaten ari dukiztu eta arrai hori gure aurka, eta kaltea egin ziezagukek. Bertsolari guztiak mendean hartuak zauzkate apaizek. Ez, Jose Miel ez duk oietakoa. Jose Miel apaiz jalea duk. Bai, arrazoi duk. Gure kausaren alde irabazi behar diagu, kontzientziatu egin behar diagu, bera etzagok beste batzuk bezain alienatua. Fama txarra egiten ari zaiguk. Baina ez altzarete konturatzen, adarra joziguk lazkao txikik. Ez, oso serio arioen tabernan. Tabernan serio? Horrek adarra jodikiri ederki. Arrazoi duk, horrek ni ez ikusiarena egindik eta gero ziria sartu zidak. Hala bada, guk ere ziria sartuko zioagu berari. Adarra joko zioagu lazkau txikiri. Bai, ideia badiat, ideia hon bat. Beti kukua izan nahi nuke, ta denok hartu kontuan. Beste txori bat alaiagorik baote dago munduan. Arbolarikan arbola dabil etengabeko kantuan. Etxean beine kolperik ez da, beti hor dabil kanpuan. Kukua ipatuta lau kukua zaldo? Egunon, ze moz, Jose Miel?
Egunon, gazteok, ze, hemengo aldi, Bai, zu bisitatzera. istimatzekoa duk. Opari bat ekarri dizugu, Jose Miel. Niri? Bai, honako hause ekarri dizugu. Eskerrik asko aizu, Badakigu irakurtzalea zarela eta afalondoan goxo-goxo jarri eta irakurtzeko. Horixe egingo diat gainera, gaur ez dia saiorik eta etxean geldituko neok irakurtzen. Mila esker, gazteok. Bai, gaua izaten da ordurik onena irakurtzeko. Bai, gaur gauean bertan hasiko neok irakurtzen. Mamu bat dabil Europan zehar. Komunismoaren mamua. Eta Europa zaharreko potentzia guztiak aliantza santuan bildu dira mamu horri erasotzeko. Aita santua eta tzarra. Metternich eta Gizot. Frantses erradikalak eta aleman poliziek. Gaixoa, onaino etorri da iesi mamua. Ez da harritzeko ere izututa egotea alako aliantzaren aurrean. Mamua! Ator hona! Hartzak igitaia. Goazen sorora! Jose Miel, ezin dut gehiago. Nahikoa diago, bai, ikusten aldok. Ikusi? Ze ikusi behar dut. Nekazaria klase zanpatua izan da beti. Zenbat ebakidukik? Ez dakit, Jose Miel, oso gutxi. Eta nik? Askoz gehiago. Ikusten aldok? Ze ikusi behar dut, Jose Miel? Komunistok oso atzeratuta zabiltzate. Atzeratuta? Bai, oso gainera, nola arraio zabiltzate oraindik ere igitaiarekin, sega egonda. Oso belar gutxi ebakial izango duzue igitaiarekin. Zuek kaletarrak zeate eta oraindik ez duzue ikasi, sega asmatu genuela, baserritarrok. Tia, hartzak sega eta saia, di pixka bat, ea ikasten duan. Naizta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umotetsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.